Ekonek gara enpresa bat, ba, garatu garenak ba, material likido edo pastosoak hauts bihurtzeko prozesu berri baten inguruan, ez? Orduan elikadura sektoreko azpi produktuak bihurtzen ditugu produktu berri, ba, hauts bihurtzearen bitartez. Eta ba, saria, ba, gia esan, ba, bueno, posa handia eman digu alde batetik, eta beste aldetik bultzada handia ba, gure proiektua ezagutarazteko, ez nola ez. Ba, gu hurbiltzen gara ba, elikadura sektoreko enpresetara, ba, erakutsiz nola erabiltzen ez dituzten azpi produktuak ba, bihurtu ditzakegun balioa daukan beste produktu berri batean, ez bai pentsutarako edo bai elikagai produktu berri bezala. Eta ba, animat, filosofia berdina jarraituz animatiko nituzke ba, beste sektoretako enpresak ba, ikustera nola beraiek dituzten azpi produktuak ongi bilatuz gero eta berrikuntza batzuk sartuz gero, ba ez dela hain zaila, ba, azpi produktu hauek beste enpresentzako materia prima berriak izatea, ez? Hori bilaketa hori egitea.